Bai, esatezan, trena egin zala, Bilboko trena egin zebila Hortu Santu bertora datorrelako. Beriok deko bere Hortu Santu eta dau San Cristobalen eleixanatzeko alderdien. Hori da herriko Hortu Santue. Gero bestea esaten dalez, Bilboko Hortu Santue. Hori izan zan egiteko beste lekuran baten, bai trena dala eta ez dala onantza datorrela, bateran batek erosik ikusen horre terrenu guztiek, Hortu Santue egiteko. Zergaitik deriora trena edo lesamara orduen, ez? Eta orduen, hortariko gauzera bat esatezan, aretan urteatan zan, hilek ekarteko deriora. Eta egiz, trenan ekarte ziren hilek, orduen. Eta zan, uste dute filatoran bat, ez zer, ordoin dute zerbila, ekarte gaitik. Claro, horre lurrek geratu ziren hori Hortu Santu egiteko. Orduen, esatez, Derioko, zuk esaten duzun moduen, Derioko Hortu Santu. Bueno, Deriok, eukizuen hor zati txikitxue bakarrik. Horre lurrek gehienak dire samudiokoak. Zatirik handinetarikoa da samudio. Esaten da, Derio berton egon zalako, gurtze berton dau. Garera, ordurikona, esaten dako, Derioko kurtzeari esaten dako el cruce de Vistalegre. Vistalegre zeuz egitik izango da, nik uste dut, hori, hilek eta bajata zerean trenatik. Eroateko Hortu Santure, orduan karroakaz, gurdiekaz. Lapidek zer dutzik erote zien behiekaz edo idiekaz, ez? Orduan, izan egon zan generoa. Orain ja, euren kotxakaz eta zerakaz, ja modernizeta daudana. Baina harretan urdiatan trenan ekarri, bajatu gorpue eta eroate zan gurdiekaz eta Hortu Santure.